Ospatu, geurea oroitu, aurrera begitu. Bilboko Elizbarrutia Gasteizkotik bereizi eta Burgoseko Lez probintzian sartu zanetik 75 urte bete dira, eta badakizue Bilboko Elizbarrutia efemeride hau gogoratzen eta ospatzen dabilela ikasturtea hasi zanetik, eta ikasturte osoan begainera gogoan hartuko bala eta ospatuko bala. Eta urte guzti honetaz berbetatako, hemen, persona esanguratzuekin, abade esanguratzuekin batu gara, eta eurok historia hau ondo baino beto ezagutzen dabe. Hiru dira, hiru abade dira, eta nagusinetik gazteenera aurkeztuko dutzuedaz. Benito Ansola, ezaguna dozue, Lekeition jaiotakoa, 1928an, eta umezaroko lehenengo urteak bertan Lekeition egin zituen, baina gero, Gerra Zibil sasoian, onaxe Bilbora etorri ziren bizizaten, 1937an, onaxe Bilbora etorri ziren bizizaten, eta bera, 1953an egin zan abade, Santiagon katedralean egin zan abade, eta gero, makina bat lekutan, edo pare bat ementzat bai egonda, Etxebarrian egon zan abade, klaseak emoten ebil izan, Lekeitiomen makina bat urte egin dago abade, eta ezaguna dozue, zine zalea dalako eta zine munduan be, lan asko eta asko egin dagoelako. Benito, egunon? Egunon, bai. Ondo zabiz? Bueno, nahiko ondo. Nahiko ondo. Zu harinei berba egiten dozu, Egingo tastirotxoago orduan, bai? Niarra hasiko gara barriro orduan? Edo zer edo sarrera etxiko dugu lan dagoen moduan? Bai, venga, jarretuko dugu. Benito hementxe daukagu geugaz, eta hurrengo hemen nagusiena, Ander Manterola dara esango dutzuet, bai. Zeanurin jaiotakoa, 1934an, abadea, euskal etnografoa, antropologoa, irakaslea, Labairu Institutuaren sortzailea, Etniker erakundearen sortzaileetarikoa bebai, Ohorezko euskaltzaina, 57an egin zan abade, eta errezkero makina bat lekutan egon da gainera. Laukariz Mungian, Bilbon, Zamudion, Durangon, eta Zeanurin be, mesak emoten makina bat urte. Ander, egunon? Egunon. Zelan zabiz? Bueno, ibili ez ondo, baina egon ondo nago. Egon ondo? Bai. Hemen gustora, ez? Bai. Hemen San Bizenteko abadetxea matu gara eurokin gainera, Eta geugaz, hiruren artean gazteena badaukagu, Jose Felix Zamakona, 1954an, hemetxe Bilbon jaiotakoa, Areatzan ordenau zan, 1975ean Gernikan egon zan, 1975etik 80era, eta berau be, Labairun eskolak emoten ibili zan, San Fidelen, euskara irakasle be bai, eta 80etik 2002ra, Markinan abade besteak beste. Jose Felix, egunon? Egunon bai. Ondo zabiz? Patxadas. Patxadas, posten gara. Bueno, esan dugu efemeridea daukagula gogoan, Bilboko Elizbarrutia, Gasteizkotik bereizi eta Burgoseko Lez probintzian sartu zan. Oker espanago, Benito eta Ander, zuek sasoietan ikasten ibili zinien, ez? Bai, bertan Gasteizen. Bai, pentsate hau, abade urtebea aurretik hori erabakian guk jakin genduela. Eta ze eretzi? Esan bai? Bai. Orduan hango irakasleak, danak gehienak euskalduna zirean. Bai. Nahi eta erderaz eta latinez berba egin, euskeraz bapez, baina euskalduna zirean. Eta irakasleen artean, hori erabaki hori, gitxik gora bera, onartu egin, batzuk onartu egin eben. Nik uste Bizkaiterrak eta Kiputxak ondo ze, egoazan irakasleak, hemen Bilbon eta Donostian, beste lan bat egingo ebela uste eben da. Arabarra behintzat, ikuste eben seminarioa galduen gozala. Eta horrei nahiko triste samar egoazan, Arabako irakaslea zirean. Eure artean asko gogoratzen hau Don Plazido teologia profesoria zan, eta are benetan mindut hartu bana erabakiro notezi hori. Eta nik esan nahi, orduan, gauza bi, bata pastora aldetik, esalekien ondo, ze karo, hiru Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, neko nagusia zirean, eta obispo batentzako uste dut lan larregi. Eta tendetara heltzeko txartoa ebile da. Eta orduan erabakire bat hartu behar zara.
bueno, erabakio hartu zen, baina nik usten dut, erabaki hori bai, erabakia hartu bai ben, obispua bai Gasteizen, eta laguntzaile bat obispo Euskalduna, atenduko ban, hobetuago hiru Euskala herri honek. Baina, hiru obispado, hiru Elizbarruti sortu zirean. Eta hor, pastoran abari ikusten hori gogoan eta danok, ni bezat, ikusten genuen politika erabaki bazala hori. Ze Gasteizko seminarioa indar asko eukan Espainia mailan, eta Espainia kanpora bai. Eta nik usten dut, Euskal Herriari asko laguntza eusala, irakaslia zirean agorak, eta gero hainbeste, 500 abadeki. Nire denporan 500 abadeki gengo zanan. Eta, karo, politika hori esairi erderaz da, divide y venceraz. Eta orduan zer den, zatitu, hiru, eta zati horrek, Donostiko Elizbarrutia, Naparra, Iruniaz batera, eta Bizkaiko eta Arabakoak, Burgoskea. Osea, ez bakarrik hiru herrialdia zatitu bezen, ez bada, Eliza aldetipe, apurtxu bat, zatiketa hori handitu egin eben. Apurtu bat ez da zer nahi eben apurtu. Euskal giroa, nahi eta euskeraz egin ez seminarioan orduan, baina aranda guzti be hori euskal giroa, Bizkaitarrak eta Giputxak gengozalezan asko, euskaldun olgarien hor, nahi eta nahi ez, horte joan gozan, horte joan. Eta indar hori nahi eben apurtu. Eta, zesan ipez, Frankok eta bere laguntzailean lagunak, nahi eben hori beste erabatera sortutia. Holan, pentsaten dut, politika arloan, indar gehiago izan ebala, pastoral arloan baino. Ander, zube hau aldaketa hau egin zanean, ikesten zengo zan, ez da? Bai, ni ondekorren filosofia ikasten nengoan, seminarioan handi 7 urtera egin nintzen abade. Da, hombre, jakin gindunean hau, hori gure artean esateko esan onartu. Esan ondo hartu. Hori Elizbarrutiaren zatiketa hau. Ta handi lasterrera ikusi gendun, Bizkaia eta Araba, Burgos eroatea, eta Gipuzkoan, Nafarro eroatea, hori erdibitza bazala. Osea, hor politika usaina eukan, da eragina bai, politika. Osea, esan izan bakarrik Eliziak berak hartutako erabagiak. Ganera horren ganetik eguan, politika berak, hau da, Espainiako Frankoren politika berak, ezarritako, zer batzuk, agintze batzuk. Osea, hori laster ikusi gendun hori Holanda. Guztia ondo aitatzen dau, da ondo ikasten dau, oso ondo, Angel Mari Unzuetak bere liburuan, bere tesis egin eban, Elizbarrutiari buruz, da tesis jakingarria da hori, Da horra saltzen da guztia hor, zehatz eta mehatz horren prozesu guzti hori. Gero, garo, onartu gendu, beste barik ez egualako, onartu gendu, Bizkaira etortea. Handik urte batzutara, ze hori 30an izan zen, baina gu 30an. Gu 34 arte Gasteizen jarraitu genduen. Da gero etorri ginen deriora, azkengoko teologiak urtea egitera. Osea, hori izan zen, ez da bida guzti, ez da horren denporakoa. Zer gehiago esan behar duzu den horretaz, baina, bueno. Jakin nahiko nuke bai, zuek horretan ikesten ego zinean, baina gero, abade egin zinean, lehenengo zuzeu Benito, eta gero zeu ego zinean abade Ander. Zuek abade egin zinean, gogoan ikiko zu hori egune zelan ez zelako eguna izan zen bai, baina batez bezalako Elizia eta zelako gizartea topozen du esan abade egin zinean, zu 53 Benito eta zu 57 Ander. Abade egin zinean, abade gure Elizian, Bilbon, San Antoneko Elizarra izan nintzen, eta San Antoneko parrokia oso
aberatza zan ordua, aberatza espiritu aldetik, ez diru aldetik. Espiritu aldetik, gaztedia eta gaztedia hundila, orduan azil katolika bai, neskak, mutilak, gizonak, handrak, eta gero katekesia bebai, eta hainbat gauza etxezerian San Antonen. Eta barren gero, joan izan nian Etxebarrira, Etxebarrira. Bai. Eta han beba, hiru abade gengo zan. Hiru? Hiru abade, onba pesaba, baina hor hiru abade, eta elizia, ondo aurkeitzu, gu abadiape ondo hartu izaten ginean. Leku guztietan Jonas errekuetara ni abade egin izan nian, abadia zerbait zan. Abadiak ez hau ezer zebesta. Baina ordu denboran, ni abade indan ikusti batzuetara, ez bakarrik barreina, etxe barri honetan, barreina beba, markine honetan, lekitxora joan izan nian beba, eta elezia onartua zan eta bere indarra eukan gauza guztietan. Ikuste zan gauza batzuetan, eta dala Euskaldun eskartia dara eta apurtxu bat elizatik urrunduten batzuk azizineala. Baina hori beze problema bat da, ez? Zu, Deriokoan egozinean, urtebete egozinean zu Deriokoan, ez da? Bai, urtebete. Eta, zandakazu gogoan? Gogoan, pasadizu bat izan zen, sartu urten bat izan zen, ez da besterik. Nire eraginerik handina Gasteizko seminarioa da. Eta nik seminarioetan, nire seminarioetan Gasteizkoa daukat. Baina Benitok esan dagoen legez, Gasteizko seminarioan orduen 7 seminaristak gengo zen, Bai. Osea, eta gorra mundu oso aberatza zen. Bai ikaste aldetik, bai bizitza aldetik, seminario hori. Hori izan helburua, hori apurtzea, hori izan helburua. Uste dugu, uste dugu. Hori enbetik ikusitako uste bat, ez da Nikolan bada, baina uste dugu hori apurtzearen erabagi bat, asmu bat zela, hori apurtzea, hori da. Gero lehen aitatu duzu ze mundu aurkitu gendun. Orduko hamarkadan, orain dino esan etorri hori krisis gogorrori. Krisis gogorra 70 hamarkadan sortzen da. 70-71 hamarkadan hor sortu zen krisis gogorra. Ze ordura arte, herri bako txautarkikoa zan. Da bizizan euren bizitzan, da eukezan euren parrokia bakarrik ez, baita euren erakundeak, eta eleiza aldetik, nik uste dut, gaurkotik ikusita, herri jangoikotasunean oso betea eguan. Lehen aitatu da Benito, ego zen parroki guztietan, Luistarrak eta Marien Alabak, eta behar bada, gaubeko adorazioa, ego zen nobenak, eta hori betea zen, gaur egun hori izta ikusten, baina orduko denboretan bai. Gero aldaketarik handina hor sortu zen konsiliotik gero. Konsilioa berak aldatu eban, bai liturgia bera, da baita euskararen alde hartu zian erabagiak konsilioari dutza guzor. Ze ordurarte, berez egite zen euskara, batez errosarioak eta nobenak, euskaraz egiten ziren, euskaldun ziren parrokietan. Baina gero etorri zen hor, konsilioaren aldaketa eta liturgia bera euskaldun duzan. Karo hori zen, nik uste dut euskararen alde etorri zen momenturik handiena, nire ustez. Beraz, kontzilioa hori mugarrietariko bat izango etzatekela esango zen duke, ez da? Bai, nire ustez bai. Kontzilioaren eragina izan zen, handia izan zen. Bai. Eta euskaldun bat egozan, ez da? Gara gordobil, bitxo gara gordobil egozan, ez da? Hombre, gogoratzen Elizian egoeria, aitatu handerrek hori krisis ekonomika txartu zen, baina Don Casimiro argitza zen. Bai. Espainolista egunetik egun. Baina zintzoa
eta berak egin eban hor, la misión del nervión, deitu zen orduan, indar asko eukiban hor, eskaraldian dauzen herria, baina Sesto Barakaldo eta horretanok hor dauzenak, da misio itzale izan zen hor. Ez da, han bizi izan zirenak, ez da, eurak, abenkok ez da, nik ez dut ezagutzen, ez da, aldaketa edo aldakuntza huntizia izan zen hori. Misio aldetik, eta Elizia apurtxu bat lan obrero esaten dara, lan gileen artean biztutia. Ze urrun ditu eguazan da, bat ez be krisis hori dela eta iztela, ez? Eta pausoak emon ziren, eta esan dugu hori kontzilioan bitor gare gordo bilegon zala, eta besteak beste hor mesinioen inguruan berbetan, da bade kontzilioek, eta... Gure obispape egon ziren, bai gurpide berabe bai, eta ez dakit beretzi hartua, eta horrek be egon ziren hor. Gero beste bat aitatu behar dutena da, hau gurpide izan zen napar bat, naparra euskaldun esan, da euskaraz egite ban, nino gentzun dutzez gurpide euskarazko zermoiak, baina euskaren alde zeban ezara egin. Ezertxo ez. Hori baino gehiago, nik uste da baztertu egin jabala euskaria. Neita bere euskalduna izan, bere otxagabiakoa zen, baztertu egin jabala. Hori aitatzen dago Angel Mario Unzuetak bere liburu ederrean horretan, ez da. Bueno, baina gero egon zen, bere hil zanean, 78an hil zan, 78an hil zan, handi laster etorri zan, bizkaitar bat, obispo administrador apostoliko deritzona, Tirarda. Da horrek emon edutzen Elizbarrutiari, Bizkaiko Elizbarrutiari batez be, emon zen aldaketa handi bat. Zegeiti ba, ordura arte zigortuta egozan, edo erdizo zigortuta egozirean abade batzuk, eroan ebazan, karu handiagoetara. Hori alde batetik. Gero euskaran alditu be zabaldu egin ebazan ateak. Seminarioa bera aldatu egin eban. Nahita seminarioa ie utzitu ala egona, baina aldatu egin eban. Eta bide barri batzuk esarri utzezan Elizbarrutiari. Nik uste dute Zirardaren eragina, nahiz lau urte bakarrik egon zan, ez dut uste gehiago egon zanik. 78tik, 72 edo egon zan, bizigora bera, baina hori momento aldi oso importantea da Elizbarrutiaren historia jakiteko. Ze hor, lehundu egin zan, egoerea. Da, gure artean zego zan, tirabirak eta horri be, lehundu egin zidan. Osea, nik uste dut hor, gauza importante izazela. Nire ustez, ze uste bat bakarreta hau, ez zote beste inogandik hartu hau, nire uste bat hori. Lan handia egin zala, sasoi horretan orduan, ez da? Bai, nire ustez bai. Batez be, administrazio aldetik, lan handia egin zan. Bai, karo, horregaz batura, etorri zan krisis handi bat, aitatu dau, Benitoak aitatu dau, karo, hor sortu zan, aldikada horretan sortu zan eta. Bai. Da eta peukiban eragina, Elizan, eukiban eragina. Bai, militanten artean, eukiban eragina. Sartu izan, eta horrek, eta ez dau predikatzen bakarrik, sartzen dau, ekintzan sartzen dau, norbait da. Ekintzan sartzegoz batera buru aldatzen jako. Hor dago, hori da metodologi marxista bat, ez da, eta kaukibana hasieratik. Bueno, baina, Zirarda esan Bilboko obispo izan, administrador baino. Bai, administrador, bai. Santandereko obispo. Obispo sala, bai. Beste, aikatu duzuna horrek gurpide, eta esan duzu, bai, euskara atzeratu eike banarek. Begiratu ni Don Elias entzuta, Don Elias zan orduan Markinako parrokoa zan. Eta batzarrak eukitxe bezien obispo bakaz. Eta zeran euskaraz emigin bihar zara berbetan edo. Eta bera gurpidek zara euskaraz eitzen da lekuetan be, erderaz begin bihar dala, zeo zer. Atara kontu eta Don Elias eta geria badakizun dagoen. Bai. Horrengo zan basarri utza. Eta Don Elias obispo jauna, gerian be erderaz emigin berera. Bai, Don Elias,
gerian be, erderaz begin behar da. Hombre, euskara bakarrik izan, eta hori ze sartu eban gurpi dozu, gaitetu dozu lez, leku guztietan. Erderaz etxin da lekuetan ez zaren sartu euskeria. Baina alderantzez bai. Alderantzizkoa egin eban orduan, ez da? Zuze, Jose Feliz, 75 egezinean abade, zuze beraz beste aldi baten, edo beste etapa baten sartu zinean, zelako aldian? Nirea beste esperientzia bat da. Ni 78an joan nintzen seminariora. Orduen, bueno, ni sartu nintzanean, orduen ez zegoen euskal girorik. Batzun artean bai, eta keskatuten hasi ginen, eta eskatu behuntzen hango nagusieri edo gotzaineri edo mesedez euskeraz gura gankizaleuki mesak eta otoizaldiak eta hori. Eta ni irailean edo urrietan ez dakit noiz sartu nintzen, gero Gabon ostean aldaketa bat egon zen, eskabide hori zala eta etorri zirean Andre Ander, Mikel Sea de Cabezón, Juan Maribe ipineben geugez eta lengoak kendu egin ebezan eta euskal giro bat sortzen hasi izan oso ederra. Ze ez egunkan mesarik euskeraz, ez otoitzaldirik bez. Eta orduen hasi ginen olako zer lortzen eta garrantzia handikoa izan zen guretzat, ez da. Horren, esperientzia beranduagokoa da gurtiz ezberdina. Zeni deriora sartu nintzen filosofia egiten. Dan egin ebatzan 3 urte eta 4 urte teologiako lehengokoa be. Eta gero Deustuko fakultatean egin eban teologia. Beraz ikusten duguna da, horixe euskariak eukibituala bere gora beherak urte guzti honetan, aldi honetan. Zeintzuk izan dira onenak, zeintzuk izan dira txarrenak eta nortzuk egin dabe asko euskaren alde? Nik uste dut Elizia berak hartu bala kontzientzia herriko hizkuntza onartu egin behar dela. Da, eroan behar dela herriko hizkuntza bai liturgiara eta bai debozinoetara. Hori lehenbe egiten zen, baina egiten zen lehen parroki bakotzean, euskaraz ziren parrokitan. Baina gero hor indarre modutzen liturgia horrek euskaraz egitea. Karo, hor sortu zen movimiento handi bat. Ze, karo, hizkuntza, zein esan hizkuntza, euskera, euskalke bepago zen, baina euskera bera. Da hor batzorde bat egin zen, Elizbarruti guztietako, Euskal Herri Elizbarrutiko, bai Baiona, bai Gipuzkoa, bai Naparroa, bai Bizkaia, bai Gipuzkoa, Araba gitxiego, baina egin zen batzorde bat, da aituenak, da jakitunenak egin eben hor liturgiaren euskeratzea. Hori movimiento handi bat izan zen, da eragina handi izan eban, bai argitalpenetatik, bai erabilkeratik, za? Horre, aldaketa hori sortzen da, 71tik aurrera, ez da? 71-tik aurrera sortzen da hori guzti hori. Eta gero, onartu izan, euskaraz, da gaur egun, euskara dukagu guk, liturgia guztia euskara dukagu. Egin alda da, karo, erdeldun artean ez, behar ez, baina euskara dukagu, liturgia. Nik uste dut hor aldaketa handi bat egon dela. Eta zuk esan duzun alkarte hori sortu zala Elizbarrutietatik, eta alkarte horrek bai sortu eban katekesiseko idazkaritza orokor bat. Eta hasi zirean liburuek egiten umentzat eta gaztentzat euskeraz Elizbarruti guztientzat bardinantzekoak ez da. Da hori guztiz garrantzia handikoa izan zen. Zezan egon, ordura arte, ezelako zerik, abade bakotxak egiten ebana bere parrokien, baina orduen katekesi zebe osoan eta neurri zabal baten euskaldundu egin zan. Lan izela.
Eta zuen beti eukidozue gainera hori ardura hori eta hori kezka hori, ez da? Euskerie mantenidu, euskerie zabaldu, eta gero kulturan beti eukidozue zuek kezka handia, zu Benitor zine munduan beste geratu barik, zuek horre labairun besteak beste, etnografian bai, beti hori kezka horrega zibilizari, ez da? Bai, kezka hori, ez da izen euskera bera gora dut arren, izin dugu, euskaraz evangelio mote arren. Claro, evangelioa zelan emango duzu atzerritar hizkuntza baten. Evangelioa duzu zeure hizkuntza segitik barruko bizitzia dalako horregitik da. Guk ez dugu egin euskeria akademikoak garelako, egin dugu euskeria abadeak garelako, evangelioa dalako gure egin beharrik handina, evangelioa zabaltzea. Baina evangelioa zabaldu behar da bakoitzaren neurrian, bakoitzaren hizkuntzan, bakoitzaren sentikeran, hori egin behar da. Da ez bakarrik euskera beste edozin hizkuntzetan. Horregitik euskal misionaria kanpoan egon arren beti izan dira bertako hizkuntzaren aldeko. Bertako hizkuntzaren aldeko. Da gure misionaria asko Afrikan egon arren egin dabez itzulpenak bertako hizkuntzan. Ez koloniak emondako hizkuntzan, ez frantzesez, ez bertako hizkuntzan. Hori izan da espiritu barri bat, konsiliotik jatorkuna. Bueno, konsilioak goraldu egin ebana. Lehenago egoran hori movimenturista. Bueno, nik esango nuko hori lehen aita duzun handeo. Eleizia bera arduratu zala euskarian elde. Eleizia zer da eleizia? Abadiak? Ez. Ze abadiak egon dian denporan, Euskal Herriko herri guztietan euskeraz eitzen izan da. Nok aurreratu dau, noken jartu dau euskaria gure herrizietan, abadiak. Medikuak, irakasleak, profesoria, maisuak, udaletako sekretarizuak, erdalduna zirian danak. Euskaraz eitzen bakarra, eleizia, abadiak. Eta gero, eleizia harturatuna izan bada Euskararen alde, zergaitik seminaristak danak ez da errotzi erakutsi abadekitari euskaraz egiten. Ez zozen jakin, baina ez, Euskal Herria ikasi euskaraz, erdean moduen, da hori ez da sartu gure seminarioetan. Horraitik dauz abadiak, euskaraz bai haitxuten da benak, eta bueno, zer, da hona euskalde, erderaz da euskara zen behar da mesia. Da, nun gelditzen da euskaria. Gure aita errezeta, euskara zen da. Edo, agur Jesusen hau kantatzen da. Baina beste guztia erderaz. Erderaz. Berbaldizia, ez da zen inumez, euskaraz da erderaz. Etien dago. Berton bebai, Bai. Amen, bebai. Beraz, gauzak hobetu beharra ikusten duzue, dagoela. Da, Benito gaitatu duzu eta emoten deustaria, gauza bat esateko. Ez da, ni horre protagonista izan zelako ez bakarrik hori. Hori darata, karo, Euskaldunak badago zabaden artean, baina ez dago alfabetatuta. Ez dira egon alfabetatuta. Ez dira jakin euskararen, euskaldunak euskaraz idatzi dabenen historia bat, literatura bat, ez da jakin euskara beraren egiturak eta gramatikak, hori dalata, horren utzunea betetako, sortu zen, leheneko da behin, udako euskal ikastaroa. 71. urtean. Hori dalata sortu zen. Da lehenengoko ikasleagan abadeak izan ziren. Abadentzako egindako. Da ze abade, euskaldunak ziren abadentzako. Euskaldunak ziren, berba egiten ekien, hitzaldiak emoten bebai, baina zeben ezagutzen euskera bera, erderea ikasi dugun legez, gramatika batetik, literatura batetik. Da horretarako sortu zen ikastaroa. Ikastaroaren jarraian, sortu zen Labairu ikastegia. Zetarako, euskera bera azalduteko, adirazten emoteko, da irakasteko euskerea ze bidetik joan behar dauan. Horretarako sortu zen. Da horregetik
egin dabez, hemen be irakaslea dukaguz, Jose Feliz urte askotan egon da irakasle legez, ikastaroan eta Labairu ikastegian, ez da. Jose Feliz. Bigarren urtean sartu nintzen. Lehenengo urtean abadea bakarrik eta behar bada monjaren bat egongo zen. Bai. Baina bigarren urtean itxi eben seminarista joatea, gure da benak. Eta ni urte horretan sartu nintzen. Eta gero haine bazan urte guztiek, eta gero bertan egonaz irakasle ude pilo baten, eta gero Gernikeko ikastaroa be, Gernikeko Labairu ikastegia sortu gendun, Lontzok eta neuk. Bai. Da hanbe urte pilo baten, eta jente asko eukien duen, alfabetatzen, eta euskera ikasten bai. Eta gaur egun, Euskeria Elixan, zelan ikusten dozue? Aproba kritikoa hartu jako Benito, zure Jose Feliz, Ander, zelan ikusten dozue Euskeria gaur egun Elixan? Bani txarto ikusten dut. Zer Benitok aipatu dau, ez da gaur egunean, abadeak ez da bela ikasi euskerarik. Egin da bez abade hizkuntza, herriaren hizkuntza ezagutu barik. Eta nik uste dut hori gauza oso serioa dala herri baten misiolari bazara, edo herri baten kristau ezitzaile beren hizkuntza ez jakitea, da hoin emoten dire kasuek dauzela euskal eskualde baten abade euskaldun barik, horregaitik. Da hori oso serioa da, neure ustez. Ezagite, zer esan horretaz, baina gauze bat bai eskatzen eguna benetan. Dauze da. Euskaldunak, hau da, euskeraz egiten da benak, gehiago urrindu dira Eleixatik, erderaz egiten duena baino. Da hori problema handi bat izango da gerorako. Seganera, urrindu badira, da euskal kontzientzia gehiago badaukie, ez dago beste biderik evangelio bateko horreri, euren hizkuntzatik joatea baino. Da horretarako dago gaur utzune handia abaden artean, ez da belako euskera uste da belako hizkuntza bakarritala. Baina ez da bakarrik hizkuntza, bizikera bat da. Da orduen horretarako, evangelioa sartzeko euskaraz jabetu egin behar da euskera da erakutsi egin behar da. Ez bakarrik euskera bera, euskeraz erakutsi behar da evangelioa. Benito, zozer esan guri izan duzu? Joan nik euskeraz etxeko euskaria. Bai. Bilbora etorriaren esan duzu zazieran. Bai. Bilbora etorritako getxean euskaraz egiten genduan. Nik 8 urte neukazan, niratzetik 6 eta 4 urte. Aurretipe bai, 8 nebarre ba. Etxean danok euskaraz egiten genduen. Kalian, Elixan, eskolan, danok erderaz, bai euskaraz egiten genduen. Bueno, hori euskaria, etxekoa eta Andergesan da bere, geuk etxen dugun euskaria, bizi euskaraz, bizi. Ni deketiara, abate joan nirike 6 hora. Baina 6 hora bat etorrik elekitxora, segeitik ez ba. Hor da ba. Kastakizalako euskaraz, da nir jugan egen erdez dakitialako. Eta hor txeda, problema hor da. Eta honde bazaten da, zenik gure obispoari preguntan za, herri batea ikik, hor zer da, ez dut ikusten ezer. Erabakirik ez dut arrutera. Da zaren gonik, norbi helduko hot, ez dago inor, euskaraz dago ez dago inor. Libre, ara joateko, herri horretara joateko. Da zaren got, hor txeda ho? Euskaraz, dauzen abadiak, abibelioen guruan eta euskaraz zer badakize, baina zer badakize, baina gero mesi erdera. Zake, problemia on gerua eta gatxau ikusten dut euskara aldetik. Elixan, Ze Elixetan abaderik ez daulez, abade euskaldunik, beste giro baten bizi gara, ez da abaderik, abadek iripez, abadek ira dauzena da, pentsatu, boste, lau edo, hiru edo,
da erdalduna dira, kanpotik etorriak eta horretik ni gero jaunak ikusiko dago, eta zer jaungoikoak. Dios proveera. Ikusten dugu, eta bat zatoze, hori Baina hori- Geroa ez dut ikusten argi. Geroa aprobeti ilun ikusten dut. Eta behinto gaitatu duguna gaitik, ez da. Ez bakarrik abadeak, osea que euskaldunak eurak urrindu dira elezatik, ez da gizegeitik. Baina gehiago erdalduna urrindu dira, gaur egun gure gizartea geroago eta leikoagoa da, hau da, gero eta urrinago dago elezatik. Ez da nik hori kontzientzien bertan dagonik, ez. Baina egiteetan eta itxuratan holan ikusten dugu. Urrindu eginda elizeagatik. Da, karo, hori bultzatzeko, barriro ekarteko elizara, hau da, elizara bertara baino evangeliora ekarteko hori behar da eurekaz sentikera bardin jauki, hizkuntza bardin jauki, pentsakera bardin jauki, eurena ulertu ondo, eta emon behar dan erantzuna, baina kristautasunetik, ez da. Hora, ez da. Horretxe puntoko dugu, egitekoetako bat, erronketariko bat, horretxe euki badaukagula, gehiago gertuko dira kontualdian zehar. Mugarriak aipatzen bazigara, eta hor kontzilioa aipatu dugu, eta horrek besteak beste, euskera aldetik eta aldaketak garri zituala. Mugarri gehiago aipatzen hasi ezkero, elezbarruteko asamblea be aipatu geinke, eta hor bepe aldaketak garri zituan elixa mundura, ez da? Bai, Bizkaiko elizeak euskal kontzientzia gehiago eukin dau, da horrene ezaugarri bata Bizkai irratia. Bai, eta? Ze Bizkai irratia sortu zen, Elizbarrutiaren barruan sortu zen, baina Bizkaira emoteko, hau da euskara emoteko. Euskara emoteko ez bakarrik dotrinia, baita albisteak eta baita irratizaioak, euskara emoteko. Hori da kontzientzia bat, eta horretan Bizkaiko eleziak oso ondo, batez bere buruetan asko hobeto jokatu dugin arte. Gerora ez dakit gerora. Gerora behar bada jangoikoak lagun, aukingo dugu laguntasunen bat, ez da? Baina, bueno, ikusiko dugu, gerora. Nahiko kontuke bentsat, zure kasetako bideo honek Bai. jarraipena eukitea, bai. Bai. Elizbarruteko asamblea aipatu dugu, eta asamblea horrek be aldaketak garri zituala, ez da? Eta gauzak asko aldatu ziren asamblea horren ondoren, ez? Bai. Zeintzuk aldaketa? Nik joan egon, nengoan, eta aldaketa askari nik ez neban ikusi. Ez? Bai, etorri, liburuak eta papelek eta etorritan zirian, baina euskal da, ez dait, zango da eurok. Ondo, leharti bai, zoto lekuan, indar gitxi, pentsatu dut eukie bada, hori batzarrak. Zurek Ander eta Jose Felix, zelan ikusi zen duen edo? Gizartu dut horretaz, ez da? Da, uste dut hor gehiago ekin deula, eragin gehiago ekin dau erakundeetan bertan, herrian bertan baino. Maizta erakunderen bidez, hor egin dira konsejuak, konsejo de presbiterio, de laikos, da erakundeak zabaldu egin dira horretan. Da, gotzaitegiko estruktura bera aldatu egin da asamblea dela. Hori bai, holan da. Da, nik uste dut, gaurko elezia askoz be leunagoa dela, gaurko elezia kontutan harturik batez be goiko mailetako elezia, Hau da, baiz eta gotzain eta hori. Askoz be errezagoa dela, askoz be herrikoiagoa dela, gaurko elezia, ez da lehenko elezia aprobete horrez betetakoa, ez gaur egun uste dut gehiago daukala eleziak gaur samurtasun gehiago dauka gaurko eleziak herriaren zako. Horrek ez da usan gure horregitik bakarrik, danak kristatuko direnak ez dakit. Baina gitxiniz, Jesukristoen antz gehiago dauka gaurko eleziak lehenkoa baino. Hoxe da. Jose Felix, zuke horako aldaketarik igarri zen duen? Gure eskualdetan nik uste dut ez dauela auki hainbeste eragin. Eskualdenez ez dauela auki hainbeste eraginik. Asambleak, ez da? Baina esango nuke
Anderrek esan dagoena, herriratu egin dala, ez da? Baina guk ez dugu erakundea bera herriratu egin dala, eta urrago dauela herritik, ez da? Baina guk ez gendun bizi aldaketarik. Hola nik usten dut. Bestela ez dakiz ere esan egin, horreri buruz. Asamblea horren ondoren, batez be, laikoen papela eta asko indartu zen, ez da? Bai. Laikoa parte gehiago hartzen gabe, gauza guztietan, liturgien hasita, ez da, liturgian, pastoral guztietan, gauza arlo guztietan, daukozu, kontuz Caritas, Caritas Sagraren eskuetan dago, parrokeienetan pentsazio danetan, eta haren moduan beste gai batzu, bai, Sagrarak hor parte gehiago hartzen dabe. Liturgian bertan be parte hartzen, kontzientzia horien sortu da. Baina, lehen ez da aitatu bat, nire mutil batek nire ikasle izan ikua, ikasle izan. Zuen nahi dozuen geuk parte hartzia, aldaketa hori kontzilioa eta euskeraz eta parte hartzen jentiak eta ja. Zuek oinarte abadiak zeuek dana eitzen izan dozue. Seglarrak ez dabe izan parte ezerbez. Eta oin, egun batetik bezena deuzue, seglarrak parte hartzia. Hori zen zauzet da, errezoiaga, egun batetik bezera ezileke, apurka joan da hori. Baina ordura arte, zer dana abadiak. Abadiak gana, abadiak dana. Ez? Baina, orain... Momentu batetik bestera esan du, eleiztarrak parte hartu behar duzue. Baina, pulpitiotik beti, zuek pekatarizok. Ez da, gu pekatarizok. Zuek pekatarizok. Eta segarrak, eta gero, momentu batetik bestera, nahi genduan, katzetinen moduan, buelta emon. Eta segarra parte hartzia. Eta hori kosta hoen da. Eta apurka joan da, apurka. Oin gehiago parte hartzen da, baina, esan dozu da, jentia gitxia joaten da, gure parrokizietan behintzat, herrietan, gaztiak, nun dagoz gaztiak? Gaztiak baina, zema, hogeita hamar urteko, 100 urteko, ez, 100 urtekoa besto Elixiaren doinaz, Ez bakarrik 15 urtekoak. 100 urtekoak bai. Eta hor, politika be asko sartu da, ez? Nigan nehartiban ikusi dut, hori eta politikan sartu da. Politikan, abadia bera Europe politikan sartu diranak, batez ezkerra aldetik edo, indarrazko erabili dabe eta jentien hori influenzia hundiz euki dabe. Lehartibeko diote. Eta orduan, Elixia, karo, lehen dana pekatu ikusten izan dugu, da ez da pekaturik, eta jentiak eta leiztarra bezala, zetarako jugo da, lehen domekero, mesatra joan behar, domekero, eta ez da pasaten ezer. Ez? Gazteen gaia bezartu dozu, eta egia esan gazteak Elixia erakartea kosta egiten da, eta kostako aurrera begira be. Erinaz gaztia, baina gazteakin parte asko. Hori bai, zine munduen dabe bai, ez? Bestela be bai. Ni gauza bat argitu gura neunke, ospakizunak, seglarrak ospakizunak egiten, hasi zirean, asamblea baino, asko belenago. Asko belenago. Arratien esate baterako, ospakizunak egiten hasi zirean, domeketan, leku askotan. Leku askotan zemesak, emoten zirean, ermitetan be, orduen da, jentea aurkeztu zen, prestauen zen, hori lan hori egiteko, baina hori mesak, golan ospakizunak egitea, asamblea baino lehenago hasi zen. Bai, 4 edo 5 urte edo gehiago lehenago, Ez da? Gauze, aprobe barragarri da, baina gauze polipeta. Nire herrien, zean urin,
ospakizunari, osea, abadegako ospakizunari, Bai. deitzen dutzie mesazikue. Mesazikue. Mesazikue bakizu zein dan. Bariku santuko eguna da, horreri da mesazikue. Eta beste batzuk deitzen dutzie andran mesea. Horrek ikusten duzu zelan parte hartzen da ben horretan, ez da? Eta Zefalik esaten daun egia da, lehenago hasi ziren egiten hori. Horrek parte hartze horrek, urreratze bat evangeliora, ez da? Liturgiari bidez, ez da? Horretan nik uste gaur egun laikoen parte hartze hau, gaur ez dago parrokirik laikoa parte hartzen ez da benik, gitxinez administrazioan, kontuetan, diru kontuetan, administrazioa euren eskuetan dago. Horrek behamongo dutzo kontzintzi bat, Elesiako parte diren eri, ez da? Behamongo dutzo kontzintzi bat. Baina horri guzti hori da aldaketa handi baten ezeguarria dira. Aldaketa hau ez da bakarrik gure herrian, ez bakarrik Bizkaian, hau aldaketa hau Europa guztian dago. Eta zuk esan duzu gazteak, gazteak bardin. Hemen gitxi da beste leku ditzutan oso gitxi. Osea, gaur egun ikustea gazte bat Elexan, dirudin mirari bat ala, ez da? Horan da, gaur egun. Eitatu deuna, Zefalizka eitatu deuna. Ez da bakarrik, 17 urtekoak ez diela baten. Ez dago eta 10 urtekoak bez batzuk. Ez 40 urtekoak bez. Horrek bemoten dau, seinale bat nos hasi zen hau krisis hau, ez da? Nos hasi zen hau krisis hau. Dana, apunte batzuk bakarrik dira. Bai. Hor urte guzti honetako mugarri batzuk eta aipatu dugu, beste kontzilioa bai, asamblea bezan zala horretariko bat, besteren bate urten dago, baina zuek buruan beharra da, eukiko oso beste batzupe, hau importantea izan zen, hau aldaketa hau importantea, hau figura hau importantea izan zen. Gauzarik importanteen Elexan, osoan, gertatu dena konzilio izan da, da konzilioak emondako bideak, hori izan da importanteena. Da gure Elexan, eutziteari, fedeari eutziteari. Da ez baztertu, fedez egiten diran gauzak ez baztertu. Lehen atzkozre beteagoa zan Elexia, herriko pidadet, herriko ospakizunetatik, ez da? Lehen Rosario errezetan zan egunero Elexan, da kuruzbideak egiten ziren Garizuman, da Mariaren lorak egiten ziren Maietzean, da Jesuen bihotzaren hila izaten zen ekaina, eta horrela egiten zen, harimen eguna, horrek guztiak betete ben gure kristautasuna, gure kristautasun epela edo dana dala, leuna, ez da? Oin aldaketa bat egon da, ze horrek aitatu da zen, honik elezkizun guztiak galdu ezpadira egoen gitxitu egin dira asko. Gaur non egiten da gurutzbidea Garizuman. Takit, zuek egin duzuek. Edo Maietzeko hila Maberkinari non ospatzen da. Edo Jerusen bihotzari ekaineko hila. Da hilen artekoa elezkizunetak gehien baten dira, hiletak dira elezkizunari, gehi parte hartzen, gehienak hartzen da benak. Baina hiletak eurape, jakinin behar, ez da. Jakinin behar hori bakarri bada. Hori guzti hori da, hori saltza handi bat da, esan dut esan behar dudan. Jose Felix, zuk urte guzti honetako mugarrietan, esandako ez aparte, beste zeo zer gehituko zen duke? Zuztako importantea dan etaparen bat, edo... Ez jator bururi orain. Nik esango neuke Elexia aldatzen doia da, ez da? Elexia aldatzen doia, gizadia aldatzen doia lako. Karo. Hor zen sartzen da. Ni beltzen da neure herrira, ez? Han pasatzen da, inguruetan bardin izaleke. Leketxotik nok urtete estudiaten kanpora banaja batzuk. Bateo bat, piloto izateko, mediku izateko, baina inopez, lana adun, itxasuan. Nileketxora joan nintzanean, 28 embarkazio egoazan,
antxoa tatun erakuak. 28. Mila bederatzeun da, 77. urtea. 7-7. Eta oin, bat, bakarri dago. Horrek zer esan nahi dago. Da lehen itxasuan lan eite benak, lan eitzen da bela, herrizan. Lekitxon barik ingurutako herrizetan, dagoz, fabrikak, ez fabriketara, edo markinara, edo ibarrera, edo ermura, edo zornotzara joeten dira. Egunero, beharginak. Eta handi, zenbat eta Bilbora estudiaten torten dira. Eta horrek, aldatu egin dau, herriko egoeria aldatu nahi eta nahi ez. Eta egoeria bizitza guztia aldatu dalez, baita erreginoa ere bai. Aldatu egin da. Lehen Elixako herriko idea bakarrika bizi izaten zirean, baina on herrira dator, jola ez, beste pentsaera batzuk, beste jokabide batzuk, kanpotik, hainbat jente, Bilbora, estudiaten Bilbora, beste lekuetara. Bain guzti horrek eragin dauenaz berba egiten gabiz, eta orain aurrera begira paraun dugu, eta jakin dugu zuek. Horrek eta ez da estudiaten arrantzan joateko. Beste gauza batzuetarako. Eta orduan, gizadi aldatuten doia, eta aldatuko da keixago ondinoko, eta Elixia be aldatuen biharko da. Bai, movimentua dago eta aldaketea eten bako dalako. Kontuen izan da, hone arte egindo izan gauzak, hori banatzia, elezbarrutia banatzia be, onuragarriak izan dena, gauza batzuetarako, beste batzuetako ez. Dana gauza guzti dauka alderdi ona eta alderdi txarra, ez? Horan da, beti gotzen da hori bai. Orain aurrera begira parako gara Benito, eta... Atzera begira, ikusi ondu gauza batzu txartoeiniak, eta Elixia galdu dugu asko, oin, esaten dugu, baina galtzen etorri da geure arteko gerria, gerra zibila, edo inzibila egin. Ordutik galtzen etorri da Elixia. Ordutik, Elixian jokabidia orduan zan. Zekurtia Frankoana, ez? Bai. Gure jaun euruten modua honorrea zer, zan esaten jako horredi. Balioa. Bai. Inotorein, aurrera begiratu behar dugula eta jakin nahi dugula, gerora begira, etorkizunean, Elixia zeoak zelan ikusten dozuen, da ze egiteko dagoen. Bai. Mejorengo dala dana. Mejorako dala dana. Horretaz egin dago azkenoko hile batzutan gure gotzainak, Josebak, ez da? Zer izango da gerorako Elixia? Ba, ikusko duzu. Beste asko datoz horretan bat Europa osoan. Ba, izango da, Elixia gitxiagotua, txikiagoa, beroagoa, zurtzuagoa, da indartzuagoa. Baina hasia dalako, hasia. Hor Jesukristo bera dagolako Elixan, horregetik daukagu guk esperantza guztia. Bera dagolako Elixan. Ez bezagetik, ez gure asbuek haitik, guk asmatu dugu zen gauzak ez dira etorkizunerako. Guk asmatu dugu zen gauzak, hor dagoz. Baina Jesukristo bera dagoenez Elixan, horregetik etorkizunean, oin. Ez da izango lehengo Elixia, danok Elixara, ez. Joango dira, norbaitzu joango dira Elixara. Baina joango dira, gogoz joango dira. Jakinez joango dira. Erabagi joango dira. Mesentzutera edo parte hartzera liturgian, edo parte hartzera Elixiako erakundeetan, gogoz. Hori da Josebak esan duzkuna, oraintzu esan dut. Nik uste hori bide argi bat ala, berak esan dago bide argi bat ala. Jose Felix, zu programa ikusten duzu geroa, edo ze erronka ikusten duzu aurrera begira? Aite santuek be, holoko gauzak esaten ditu, ez da? Anderrek esan duen gauzak, ez da? Itxaropena ezin dugule inondik inora alboratu.
jangoikoren gurari bat dala, emoten duzkun. Ez laukagun izbore itxaropena jangoikoak sortzen dauela guregan, da ez dugule galdu behar itxaropena. Etorriko da, egingo doguz, bestera batera, osoan bestera batera, baina egingo doguz gauzak, hor dago. Gai, horretaz ez dugu behar pentsetan lengua zelan izan dan, lehen zelan elizea, danak ziren elizarak, hori itxin behar dugu alde batera. Horretara eskoaz, geroragoaz. Eta horretik indartu behar dugu elizea. Lehenengo eta ben gure artean, otoiz gehiago eginez. Bueno. Eta zu Benito, amaitzeko, geroaz amaitzeko, teologo famatua, Karl Rahner, entzun daukiko zuzuk bat. Karl Rahnerek esaban, kristaua izan bida dela mistikoa. Mistiko. Hogeta batgarren gizaldian, kristineoa espada mistikoa, hau da, edizia juten gara, entzuten dugu, ez dakiu zer entzuten dugu bezarritan, ez dakiu. Ez nire apartu daukatelako, ez dakiu zer esaten, bai, gauza honak, evangelio ez bilka bai, ze evangelio. Ez, hori, salkabo. Izan bian zena, zeu kristaua. Jesu Kristo mentago, Jesu Kristo neu izan biharnaz. Jesu Kristo modun bizi bihar dut. Beste modu, sentidu, ez bakari teoriz, ez bada, sentidu egin bihar donik. Kristo naz, ni. Eta mistikamente ez bada bizi kristau izatea, alperrik gabiltzaz biharrean. Alperrik. Banako semezu honekin itxiko dugu ametxe kontu aldi arduan, Benito Anzola, esan. Mistikoak banaka batzuk izango dira, lepe bai banaka batzuk. Izan leke, bai. Eta horre banaka batzuk izan leke gizadia aldatzia. Ez? Kontualdi interesgarria, Benito Anzola, eskerrik asko mila esker. Ander, mila esker zuribe, eta Jose Félix Andakona, mila esker zuribe, bai? Hala ba. Eskerrik asko. Ospatu, geurea oroitu, aurrera begitu, itxaropentsu.